Bueno, eta prest gaurko bigarrengo platera eta aste hontako azkena egiteko, ezta? Bai, hori da. Hori da. Azken platera, bai. Azken platera. Eta izango da zuen etxean berezia den plater bat. Bai, hori da. Txuri beltza izena du eta nire izeba berriz. Aitatzen dugu, bai, hori da? Carmen laguntzen de pues, tripotxa Tripotxak prestatzen. prestatzen. Ez hori da. zergatik hori tripotxa da tripa esteak, axuriaren esteak eta estomagoa, eta Bai. gero tipula, Baratxuria, panfeta, bai. eta perejila eta arrotzeak. Arrotzakin dana nahastu, Dena nahastu eta gero bete esteak eta egosi. Eta egosi hori da. Pare bat orduan, o Bai, edo gehiago, bai. gehiago. Ia joaten zaio Bai, pintxatzen, ikusteko aber egin da edo ez dauden. hori da. Osagaiak esango dizkizuet. Tripakiak, tipula, baratxuria, kaiena, pipermina, tomate saltza, arkume odola eta arkume hankak. Osagai guztiak esan ditut eta hasteko prest, ezta? Bai. Hori da. Orduan jarriko dugu Bai, arkume hankak egosten, hankak hori da. egosten, botako Hemen dio ura ere prest dugu, hori da, bai. urai gatza pixka. Gatza pixkat, gatzatu pixka bat, hori da. Bai. Garbi inde ekarri dituzu. Hori, eta ja, Txukun sartzen txukun, dugu, Garbi inda. Bai. Hori da. sartzen dugu honetan. Hortzen egosten lasai. Bai, hori denboa behar du. Bai, hori da. Geo gaine honek gelatina soltatzen du, Hori da, eta bai. hori da. Hori da. Bitartean egiko dugu prestatu hori batxuria eta Bai. tipula. Daizu zuritzia baratxuria? Bai. Hori da, zurituko izut. Pare bat alep? Bai, pare bat nahiko. Hori da. Eta txikituta? Bai, Bale. Erki ba. Horixe. Bueno, azken eguna da eta berriz aitatu behar deu brujo, eta brujo da etxeko animalitatikan bereziena, ezta? hori da, bai. Eta berak du karromato bat, eta karromato horretan lau bat aur sartzen dira. Lau ume, bai. Paseo Hori da. bat ematekoan. Paseo bat emateko, bertan, herrian ez? edo inguruan, Heldu bat bai. egin behar da kargu, Hori, baina bai, horretxian, kaletatikan ibiltzeko aukera. Hori eskaintzen dute, etxaleku ostatuan. Hori da. Hau ere jarriko dugu berotzen. Bai, hemendikan, Bai. hola eta hola. Erki, Bai. bota. Poni bada, brujo, ez da? Poni bat, oso ona, ponia. Oso ona. Lasaia. Pazientzia hondikoa, aurrekin, ez da? Bale, baratxuriak prest. Hau dolkia ere oskatuko dugu. Odola, Odola, bai. hori da. Hori da, Odolkia, bai, hori mozilla, da, hori da, bai. hori da. Barkatu. Bai, ez que gero, bi barkatu, ni da, barkatzen dizut. Baina hori ikusten Bai. gaituenak, Gaizki esan da, zituan bai, bai. konturatzen dira. Hori da, hori da. Hori da. Horixe. Hau, pues da errezeta bat lehen asko egiten zuten etxetan, hiltzen zuten axuriak eta hori tripakin, hori esteakin eta ora egiten zuten hori txuri beltzak. Txuri beltzak, Bai. bai. Eta zuek mantentzen duzu, normalian kartien duten da, o... Ez, hori bai dela hori garaian, o Hori enkarguz. pues aste santun edo Hori da, bai. normaitek esaten balen bade prestatzeko prestatzen San Jose dugu. egunien adibidez, Bai, martxuan, ere, bai. naiz eta jai izanez, beti ospatzen da, ezta? Hori da, bai. Hori da, hori da. Horixe, bai. Hori da, pena barrura. Zuk nahi izan ezkeo etxalekuko inguruko horritako konturen bat, o falta bari mazago kontatzeko aitatu nahi izan ezkeo, abisa. Bueno, pues han ni hori konbidatzen dio de jende guztiari etxalekure joatea, hori da. zergatiken herria oso polita polita da, da, hori oso da. lasaia, Hori da. eta han
pues mendiak eta dena Mendi bueltain, orain hori da, berde dago, hori da, oso hori da. polita. Bai. Herria eta gero ostatun bazkaldu eta gero Inguruan, ezta? inguruan egoteko, bai. Hori da, bai. Pare bat egun pasana izan ezkore, inguruan Hori ere, daudean- landetxeak ere badaude. hori da. Bai, hori daude, oskotzen daude bi etxalekun bat eta goldatzen ere beste bat. Hori da, zue pentsatu etxaleku esaten dugu bertan dutelako udaletxea, baina 8 herri txikiz Herri, inguratuta bai. da. Eta batez barin bada bestia, danak bisitatzeko egun berdinen oso erraza. Bai, ezta? bai, Hori da. zergatik dena daude oso gertu. Oso gertu, hori da. Bai. Hori da. Orduan hori egiten denean, botako diogu... Bai, espatula bat hartuko dut. Hoxen honekin. Lau garbitu... Trapo pasatuko diot Bai, hemen. trapo pixka pasa. Erki bat Nafarroan gabiltza, hortxen imotz bailaran, eta beste iskina bat ere ezagutu dugu. Hori da. Maritxuk ondo erakutsi dizkigu bere inguruak, eta martxa ondila daka, hori da. Parke animado deitzen diote. Berak etxeran duen, erakusketa guzti horrei, ezta? Hori da, bai. Bizik dauden animali guzti horiek. Hori da. Hori da, ontsi esan dezu enkarguz egiten dezula platera hau, eta etxean badezu zuk ere webgunea, ez da? Bai. 3 webikoitza, Irubebikoitza, etxaleku marra, ostatua.com. hori da, bertan klikatu, bertan daude telefonuak eta datu guztiak. Hau jan nahi izan ezko, aurrez deitu, badakizue. Bai. Hori da, ondo. Orduan orain tripotxa ere ustuko dugu pixka. Garrituko izut? Bai, edo, bai, hortxe. Horixen, zati batzuk, ez da? Bai. Hemen ikusten zaio... Bai, zea txuringua, bai, pantzeta, txuringua, perejila, bai, gero, arrautza izaten da tanak arrautzea, biltzeko, ez da? hori da. Hori da, karo, txurila, pantzeta. Bai, Dana txiki egin da, ez da? bai. Nahiko uste du... Bale, gehitu dizkozu. Bai. Hori da, tripotxa zatiak. Listo, horrela, ondo, nahiko, bai. Olexen, hau egozi bitartian eta hau pixketin bitartian egon ingo beha, ezta? Bai. Hori da, berela gatoz. Hau badoa, Bai, badoa, botako diogu... gehituko diozu, tomate pixkat, tomate saltza, etxen indako tomatia, Hori da. kolore harra daka, itxura honekua, ezta? Hori. Hau tipulekin dago xotu eta egiko duzu, ezta? Bai. Hori da, arki. Hori botako diogu ere... Kaiena... Pipermina, hori da, pixkat, pipermina. hori, indartzeko, ezta? Emanko dizu. Bai, gauza hori, hola pixka, pikante pixka bota ezkeo, ezta? Beste ikutu gauza bat, da. hori da. Botako dugu pixka gehiago. Zua pixka egituko dut. Bai. Egia esan da hauek, esaten dutenez, gure euskaldunon plater berezia dira, gastronomi baina zutabeak, hori da. Eta ikasi egin behar dira, hori da. Claro, gauza Ikasi hona behar da. da hori. Eta aprobetxatu behar dugu, bai amak, amonak eta izekok, beraiek erakutsitzeko aukera eukiezko, ikasteko itxian nola egiten da, ezta? Eta Bai. bestera badakizue, klikatu txorienen eta berriz hazitzen gira esplikatzen, ezta Maritxo? Hori da. bai. Oso ikan ikusteko, gaur adibidez, tripotxak ez ditugu hil. Eta orduan, etxera aukera eukiezkeo, etxean ikasi. Bai. Eta gero, arrexo ulertzen dira, gero hemen bertan egiten ditugunean, ezta? Bai. Hau itzaliko dugu eta ja aterako Bai, dugu. hau liston. Aterako orain. Platertxo batean? Ez, hemen lasai. Barrura baita ere? Erditik.
Bai, berak ikusten da gorputza badula, baina osten utzi ezkio, horixe. Horixe, Eta pixkat. bakarrik jarriko dugu hemen gainen, orain. Eta honea bat. Bai. Hori da, arki. Eta notxen bere saltzanen gozatzeko, arki. Horixe, Ratotxo bat egon, eta ja. Bai. Beste pixkatien egon? Bai, nola ja egosita daude, pues pixkat berotzeko, eta ja Hori da. aterako. Horixe, berak izan duen bezala. Dana bate azken irakin bat eman, eta listo. Itxura hona daka, ez da? Ja, uste du ja, Hori da. eginda dagoela, orduan aterako dugu. Lurrezko ontzi honetara aterako dugu. Hori. Tradizioak alaxe nahintzen du, aurkezpenare bai, eta alaxe. Hau platera prestatzeko lana asko du aurretik. Aurretikan, hori da. Tripotxa betetzeko eta Hori hori, da, bino, hori da. bueno, gero plater oso goxoa da. Bai. Hori da. Bai, arkume hankari ipini. Bai, pixka gehiagotu. Bai. Daukagu aterako dugu. Hori, beste zati txiki bat. Hanka hori, bai, hori da. Eta beste hemen, listo. Hori da. Bere saltxe pixkate bai ez? Bai. Hori da. Holaxe. Tripakiark, arkume odola, arkume hankak, dana bat eginda, hemen txen. Gaurko bigarrengo platera, eta azkena. Berala gatoz, azken ukituak izan da. Arkume hankak uretan egozi. Tipula eta baratxuria txikitu eta oliotan zuestitu. Honi, arkume odol zatiak gehitu. Tripotxa zatiak ipini. Tomate saltza eta kaiena pipermina bota. Arkume hanka egoziak gehitu. Guztiari azken erregozia eman eta aurkeztu. Daztatzeko prest. Hemen, plater potente hau, ezta? Hau laguntzeko ogizatila ere bai. Pixkaz, bultzatzeko aldea. Hori da, jarki. Bueno, odola, zati bat, Bai. baitare tripotxak, bila batean. Hori da. Hala. Pipermina zer, ongi dago? Pipermina ematen dio grazi pixkat, Baina ni gustoko Ez du- dut, ez Ni du- gauza hobetan gustokoa, Ah, bai? Bai, Ah, bai, bai. hori da. Ez dauke gehiago erazta. Hori da. Eta hemen geloten nosua pixkat, arkumean kam. Dena nastuta goxua. Aukeran arkumean gago gustukoenak, baina bueno, dana ona. Eta ogila, Ere ona. oso goxua platera hau, eta azte guztien egin Eskerrik asko. dituzunak, bat bestia baino goxuo, ez dakit nola ezan, baina dena goxuak. Eta hau nola ez, azkeneko eguneko utzi deu, plater potente hau, ezta? Bai. Ikasi egiten aukera duzuenak, eta hauek ezaztu